Kaixo, atzean dudan eraikin horretan ari dira garatzen COVID-19aren aurkako txertoa lortzeko munduan martxan jarri dituzten 151 proiektuetako bat. Iruñean gaude eta Navarra Biomeden egoitza da hori. Ikerketa biomedikorako zentro publiko bat da. Eta txertoarena gai erakargarria eta ikusgarria denarren askoz ere gauza gehiago egiten dute bertan. Eta gaurko plana da, euren lana ezagutzea. Aman komunean dituzten aldaketa genetikoak. Hau, iraultza bat da. Dendenak kontrol zorrotzak pasa behar ditu, ez da ezer airean uzten. Ideiak izan ditzaket proiektu berriak. Gu ez gaude dirua irabazteko lasterketa horretan. Ongi etorri Teknopolisera. Bi, Nafarroako gobernuko osasun sailak ikerketa zentro publiko berri bat sortu du, Navarra Biomed. 2016, Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin hitzarmen bat sinatu du eta zentro misto bilakatu da, ikerketa biomedikoa sustatu eta eskualdeko sektore biosanitarioaren lehiakortasuna bultzatzeko. 2020, Teknopolisek Navarra Biomeden instalazioak bisitatu ditu. Ospitalearen eta Osasun Zientzietako Fakultatearen ondoan kokatuta egoteak zentro honen egitekoaren arrastoa eman digu. Asko erabiltzen duzuen kontzeptu bat da ikerketa traslazionala. Zer esan nahi du edo zer da? Bueno, traslazionala esan nahi du egiten dugun lana ahalik eta lehena iritsiko dela bere erabilketara. Hemen ondoan dituzen bizilagonen engana. Hoi da. Kasu honetan izango litzateke gure gaxioi, ez? Baina askotan, ikerketa ez dauka izan beharri beti traslazionala edo basikoa, ikerketa izan barra duka ona. Nork egiten du lan hemen, nork ikertzen du hemen? Dauzkagu hiru ikerlari mota. Bat da, ikerlari profesionalak, Nafarroko Osasun Departamentutik kontratatuta daudenak, erabat ikerketan dabiltzanak. Gero daude Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasle batzuk, eta gero daukagu beste kopuru bat deitzen diogu mediko intensifikado. Horrek esan nahi du berak mediko horiek talde bat da, berak bere lanerdia pasatzen dute ospitalean, bere zentrotan, bere zerbitzutan, bere gaxiorekin, eta beste egun erdia pasatzen dute hemen ikerketa egiten. Ideia izango da, osasun zerbitzua hobea izatea ikerketaren laguntzaz, da, zerbitzu hobea ematea. Bai, ikerketa egiten duen zerbitzu bat izango da hobea. Zergatik zeren, zuk ikerketa egiten badezu ikasteko ilusia ez dezu galtzen. Eta gainera, ikerketa egiten dituzun gauzetan, normalen egon barra daukazu jakintasun horren muturrean. Ebakuntza gela esperimentalean material eta prozedura berriak probatzen dituzte. Irudiotako ebakuntza honetan endoskopia teknika berritzaile bat probatzen ari dira. Teknika hori Eduardo Albenizek garatu du. Endoskopian aditua da eta teknika kirurgiko aurreratuak optimizatzeko hainbat ikerketa egin ditu. Nazioarteko argitalpen zientifikoen aitorpena jaso dutenak. Porque tú eres, como ha dicho Iñigo... Iñigo, kesan digun bezalazu, mediku areagotua zara, ikertzeaz gain digestio departamentuan lan egiten duzu. Digestivo, no? Tengo la suerte de eso, de tener una beca de investigación en la que... Ikerketa beka bat dut, zorionez. Nire denboraren erdia ikertzen ematen dut. Kaixa eta Caja Navarraren bekari esker. Horrela, lan egin dezaket eta hortik ateratzen ditudan ideiekin ikertzen jarraitu eta aldi berean ideiak izan ditzaket proiektu berriak.
Ikerketaren emaitzak eguneroko jardunean aplikatzeko baldintza jakin batzuk bete behar dira. Botika, tratamendu eta teknika berriak merkaturatzeko azterketa kliniko zorrotzen bermea jaso behar da. Navarra Biomedeko entxegu klinikoen plataformaren egitekoa da azterketa horiek koordinatzea eta kudeatzea. Metaforak bikain funtzionatzen du. Entxegu klinikoak dira aurrerapen orok pazientengana iristeko zeharkatu behar duen zubia. Eta zubiek noski seguruak izan behar dute. Es una pieza clave. Oso pieza garrantzitsua da, izan ere, gure zentroan egiten den oinarrizko ikerketaren eta ikerketa klinikoaren arteko lotura da. Hau da, aplikazio praktikoa... Pazientei iristen zaiena. Hori da, botika bat izan daiteke, txerto bat, orain modan daudela, teknika diagnostiko bat, gauza asko izan daitezke. Nola eraikitzen dira zubi horiek baldintza batzuk bete beharko dituzte? Dendenak kontrol zorrotzak pasa behar ditu, ez da ezer airean uzten. Entxeguek protokolo zorrotzak jarraitzen dituzte eta pazienteei egiten zaizkien prozedura guztiak behin eta berriro auditatzen eta monitorizatzen dira. Zubi oso luzeak dira. Hori da. Pandemian zehar COVID-19-ari lotutako 21 ekimen kliniko jarri dira martxan. Horietako bi, zentro anitzekoak dira, eta Navarra Biomed buru dute. Kasu honetan, jendeak itxaropen handia jarri du bai txerto proiektuetan baita tratamendu berrietan ere. Hori presio handia da, ezta? Presioa da, baina botika bat deskubritzen denetik merkaturatu arteko prozesuan 10 bat urte igarotzen dira. Egia da, txertoarekin dagoen presio mediatikoa epe horiek laburtzen ari dela, baina ez urratsak saltatzen ari direlako. Erregulatzen dituzten agentzien prozeduretan lehentasuna eman zaio COVID-ari beste gaixotasunen aurretik. Horregatik, agentzien baieztapenak azkarrago joan dira. Garrantzitsua. Eskerrik asko. Ikusten ari garen bezala, Navarra Biomeden etorkizuneko medikuntza garatzen ari direla esan liteke, eta kasu honetan are gehiago. Medikuntza genomikoaz edo medikuntza pertsonalizatuaz ari gara. Gure material genetikoak gordetzen duen informazioa irakurtzean datza. Bai, gaixotasunak diagnostikatzeko, baita pazientearen ezaugarri genetikoen arabera tratamenduak egokitzeko ere. Duela la urte, Nagen, Navarra Genetics programa martxan jarri zenetik, genoma analisiak praktika klinikoan ezartzeko urratsak hainbat fasetatik igaro dira. Gaixotasun arraroen identifikaziotik, hiperkolesterolemiaren jatorri genetikoa detektatzeraino. Arbol genealogiko. Aplikazio horien adibide on bat bularreko minbizia da. Hainbat kasu dituen familia baten zuhaitz genealogikoa da hau. Entonces, pues se trata de buscar, Bilatu egin behar da. Tresna informatikoari eskatu behar zaio zer duten amankomunean biek, azaltzeko zergatik duten biek bularreko minbizia. De todo el genoma de estas zerbitzarian artxibatutako emakume guzti horien genomekin galdera hori egiten du eta aldagai bakoitzarekin zerrenda serie hau identifikatzen du. Hiztegi moduko bat. Hori da, amankomunean dituzten aldaketa genetikoak. Biek dituztenak eta nolabait azal dezaketenak zergatik biak gaitz horrekin gaixotu diren. Adibidez, tea dagoen lekuan TGE dute. Oso alde txikia dirudi, baina liburu bat hartu edo errezete bat eta letra bat aldatu. Behar bada esageratzen ari naiz, baina azken helburua izango litzateke tresna hau integratzea, odol analisia egitea edo arteria presio hartzea izango balitz bezala, zer edo zer normalizatua. Medikuntza pertsonalizatu berri baten aurrean gaude. Ideia da etorkizunean denok gure genoma artxibatua izatea. Gure klinika historialean. Gure klinika historialean. Eta aldiro ikusten gaituen mediku bakoitza, gai izan dadila identifikatzen gaituen, eta oinarrizkoa den informazio hori integratzeko une horretan gertatzen ari zaigunarekin. Hau da, ikusten ari denarekin, hartzen ari garen botikarekin, eta zergaitik ez, gure gailu mugikorrekin. Nora joan garen egun horretan,
zer jan dugun, horrekin inkesta bat bete badugu, edo dieta bat jarraitzen badugu, gure sare sozialekin. Egun ez egun ikasten ari gara. Lehenik informazio horrek ematen diguna onartu behar dugu, eta gero baliagarri den lekuetan jarri. Ez ditugu gainditzen gaituzten jakintzak nahi, baizik eta jendearen osasunaren mesederako direnak. Nahen programak adin pediatrikoan dauden pazienteetan jarri du orain arreta. Gaixotasun bereziak edo arraroak garaiz antzematea da helburu nagusia. Guk beti izaten ditugu gaixotasun horiek dauzkaten aur batzuk eta beraien diagnostikora iristeko froga pila bat egin behar ditugu, horre denbora pila bat ere da eramanki. Orduan, aurra hauei jakiten badugu, susmatzen badugu beraien gaitzan aldaketa genetikoa dagoela, ba sekuentziazio honen bidez erresa izango da diagnostikora, erresago iristea, azkarrago iristea eta tratamendu zehatza edo terapia zehatza jartzea. Burura etortzen zait ikaragarrizko abantaila dela hau, ez da pentsa. Hau irautza bat da, eta gure zerbitzu mailan ere irautza bat da, bai. Hori da. Hori beste dimentsio bat guretzako, ez eta gaina aurrentzat eta bere senide eta gurasoentzat ere, ba bere bizi kalitatea oso taldatzen da. Eta orain bai, COVID-19aren aurkako txertoari buruz hitz egingo dugu. Munduan martxan dauden 151 proiektuetako bat garatzen dihardu David Escorsen taldeak. Escors ez da iritsi berri bat eta Navarra Biomedi ez zaio ideia bapatean bururatu. Escorsek koronavirusen inguruko tesia egin zuen eta 2013az geroztik onkoinmunologia saila zuzentzen du. Pandemia lehertu baino lehen Europako proiektu batean lanean ari zen, txertoek pertsona helduen ganduten eraginkortasuna aztertzen. Gripearen aurkako txertoak, sukarroriaren kontrakoak eta koronavirusen kontrakoak. Ikerketa egokitu besterik ez zuen egin behar izan txertoaren lasterketan sartzeko. Lasterketa horretan produktua saldu behar duten farmazeutikak daude. Ikerketa akademikoan, lasterketan jasoko genukeen saria da txertu horiek jendearen gana iristea. Zuek ez zaudete lasterketa horretan? Gu ez gaude dirua irabazteko lasterketa horretan. Navarra Biomedeko taldeak txertoa lortzeko darabiltzan estrategiak bi teknologia motatan oinarritzen dira. Bata, bektore biraletan oinarritzen da, eta besteak, bide simpleago, seguruago eta merkeago bat erabiltzen du. Gure defentsek antzematen dituzten virusaren zatiak hautatu eta laborategian purifikatzen dituzte. Gripearen aurkako txertoaren antzekoa litzateke emaitza. Txerto Nafarra noizko, Escorsek ez du eperik eman eta ez du proiektu jakin baten alde egin. Adibidez, gripearentzat, uste dut gaur egun lau txertu ezberdin daudela merkatuan. Hemen egoera berdina izango dugu. Behar bada, merkatura irtengo den lehenengo txertoa ez da eraginkorrena izango. Ez dira proiektuak geldituko txertu bat edo bi atera direlako. Lanean jarraituko duzu ez da, lehen pazientzia aipatu dut. Hau luzerako doa ez da. Es decir, este virus ya ha entrado dentro de la población humana. Bai, virus hau gizartean sartu da, mundu osoan zabaldu da. Dagoeneko giza virusa da. Ziur aski txertaketak ez du populaziotik ezabatuko, baina memoria sor dezake gure defentsetan eta arriskuko pertsonentzat larria izan beharrean katarro bat bezalakoa izan daiteke. Muy grave en las personas de riesgo, pues sea como un catarro. Toda esta situación va a acabar. Egoera ez da amaituko txertoa heltzen denean edo gizateri osoa txertatzeko ahalmena dugunean. Baizik eta ikusten dugunean, UCIko eta ospitaleetako ingresoak hainbeste jaisten direla, osasun publikoan duen garrantzia desagertu egingo dela. Hori lortuko da ia denak infektatu edo txertatu direnean. Urte bat edo bi pasatuko dira behar bada. Horrekin geratuko gara, David. Ni horrekin geratuko nintzateke. Txertoaren proiektu hau Navarra Biomeden lanaren adibide ona da. Izan ere, ongi koipestatutako ikerketa makineria funtsezkoa da, eta ez krisi garaian bakarrik.